Masaneko enpresak bueno, egin dute sortu azio bat eta lantukiak dagoz horre itxi gora bera. Ez dakigu zenbat jente joango den etxera, baina pentsatzen dugu ba, bueno, langile batzuk ba, bueno, geldituko direla kanpoan. Eta horregaitik hemen gera, aber denan dena tartean aldugun ba hori ba bera bota. Astelenean da martzenean ukinduz batzar batzuek edo bai eta bueno, han ba bueno, dena tartean ba holako movimentuek edo holako gauzak egitea akordatu dugu, ze ezin gara geldi egon. Ze mugitu behar gara, ze hau ba bueno, hau eratzen duen bidea ez da ona. Ora ez da ona. Kartutxuko enpresa ba saldu dute, baina ez osoa saldu dute, ba bakarrik puska bat. Orduan beste Galdakoko dauen jendia ba ez dago horko salmentaren sartua. Horregaitik, horrekin ez dakigu zer gertatuko den, eta horregaitik hemen gauz ba, eskatzeko, zikian argitzeko gauza zer egin behar duten. Gupentzitan dugu, ba, jendia batzuk igual txera joango direla, baina horregaitik ja, azigera, ja, mendik apurke, eta gero gogortuko dugu gure ba, bueno, gure eskaera. Guk eskatzen dugu ba hori jubilazioak eta gero ba bueno, jentia baja incentivadak eta holako gauzak, ba a ber jentia sobratzen bada, ba horrekin igual lortuko dugu.